zer prestatuko diguzu? Bueno, gaur egingo dut, ikusten zuen nolako itxaskabra ederra, saltzan, patatakin eta hilarrakin egingo dugu. Oso ondo, osagaiak izango izkizuet. Hemen dako zuk ikusteko moduan itxaskabra osoikan, eta hemen zatituta. Ze pinta garra daukan, Zoragarria, dudik gabe. Irina, baratxuila, patatak zurituta, perrexila xetuta, hilarrak, arraiura, fumeta, baita ere esparraguen ura, eta gaz pixka. Hasiko geha martxan? Bueno, ikusten duzu nik hemen moztuta daukat, ikusten duzu zei ederra, mutrikun harrapatutako itxaskabra, bitu zei txura ederra daukan, nola behitzen duen ze zatarra dan, baina ze goxoa dan gero jateko. Ikusiko duzu ze plater ederra prestatuko dugun gaur. Lehenengotikan, bueno, olioa tanta bat. Martxan jarriko dugu, jarri xua. Bai, pixka forteo. Nik ez eta asko sukaldean, olako sukaldekin ez dugu. Asmatuko dugu, zula ze, bota olioa. Bion artian, egingo dugu. Hori da, bai. Beitu olioa, ondo bota bertzaio, Ondo, bai, oso ondo. Bai. Eta? Hauan, arraia... Berakatza, ez, lehenengotikan berakatza botako dugu. Berakatza. Eta pikantik ez aldiozu bat egotatzen, Nik gustura, gaur ez diot bota, batzuk ez zailo gustatzen, niri gustatzen zaite, baina ez dut ekarri gaur pikanterikan, porque, baina horrela utziko dugu, pikanterikan gabe. Gaur pikanterik gabe. Gero, ikusteko platera garbia hori, bakoitza bere gustura izaten da. Ni batzutan botatzen diot, baina bakoitza bere gustura izaten da. Oain patata. Ez lodigia eta ez fina, Oso ondo. Ikusten duzu ze tamainotan horrela moztuko dugu. Bai, hola, borobilian. Bai, borobilian moztu. Ni launtzeko prez, Xabier, Bai, zu, berakatza ez dedila behin ere... Pixka jetxingo dezu, honek indarra zitu onartzen du, Ez dedila behin ere asko erre, Honek itxaskabra gainera, ez itxaskabra bakarrikan ikusten duzu, patata ere oso goxoa gelditzen da, así que... Bai. Patata jarriko dizkigu. Patata danakin ona. Patata denpora bizka behar du, así que patata itxaskabra baino denpora gehiago behar du, horrekatikan patata lehenengotikan prekituen behar dugu oliotan, Oso ondo. Kasu honetan itxaskabra, saltzan ingozu, baina itxaskabra parriane gauza harra da, Hombre, biera eta oso goxoa da, ikusiko duzu. Baina, hau ikusiko dugu azkenean... Bai, biera eta da goxua, arraia bea ona dalako. Esango ditu sekreto batzuk, baina ikusiko duzu ze plater goxoa geldituko zen. Patata nahikoa dugu, hori utzi ingo dugu. Oso ondo. Egon, kutsara bat, honekin, hau moitu pixka. Bai, ni moitu kutsara, indar gehiago. Indar gehiagokin. Bale, ba. Bitate horretan, honik gatz pixka botako diogu. Aizu, eta zuk baldakizu nola izaten den itxaskabra beste hizkuntzetan? Bai, katalanez, la eskorpora. Eskorpora. Eta frantzesez, raskaz zaten dugu, eske frantzez gatotzen zaizkigu. Da zerra inda hori, ikusten duzu, bueno, hauek esplikatu bat. Eskorpora katalanez, frantzesez raskaz, eta... Inglese, scorpion fish. Bai, Eta italianoz da... Pez errozo. Peskerrozo, gugala jartzeta, gau, ez? Estrilia da, barbaina dira. Bai. Eskorfano. Eskorfano alda. Eskorfano esaten diote, eskorfano, bai. Hori neko apuntatu berko da, gure etxeako. Italiano batek erakutsi zian, eskorfano. Hori iznekian. Lag egingo dugu, patata pixkat bihunduen behar dira, bestela patata gogoxa marra gelditzen da. Pixkat jetxiz aldetingo, ez? Gorritu ingo, zo perejila, perejila ez, baratxuila. Moitu diazu pixkat. Bai, boitu guztut, ni laguntzeko naho, Zuk moitu diazu pixka bat hori, patatak ikusten duzu, denpora pixkat eman maltzaio patatari, berke botatzen badezu. Bajatu ingo pixka, berke zu hau bitu. Ez zu, lasai, ez da, berakatza pixkat, doratu ingo zeizu, baina ez da egu erreko berakatza, baina patatak egin behar du, bihundu, beste olio tanta bat gehiago botako dugu. Bai, olio tanta bat. Olio tanta bat. Oso ondo. Nik hau zaituko dut, oan, bitartean? Bitarte horretan egon ningo naiz, porque hau azkenengo momentuan irinetan pasatu hor jarri behar dugu. Baina lehenengotikan, bost minutu, iruba minutu segun zolako lodiera jarri diozun patatari, bihundu egin behar duzu. Itxaskabra ikusten zue, ze handia dan, saltzeko garaian, guri gustatzen zau, itxaskabra nola ez dan beti oten aukeran jaten dakinai eskaintzia. Zergatikan? Porque laurden bat izaten da burua, eta burua guri pena ematen dio. Ateatzen deunean da buru ez duenien txupatzen. Itxaskabra oso ijan behar da. Burua da laurden bat, eta hor kantidadea ondila netzan zabora ondila dihoa, eta hori ondo txupatu behar da. Gauza da bezala. Eman bertzaio gaina dakien, ari gustatzen zen. Hori dakien, hori da. Izaten diten, itxaskabra gustatzen, ari gustora ematen dio, porque gainera egiten du... Hori da, gozatu iten dulako. Ordu beti goten da txupatzen patera, patata, gainera... Zuk itxaskabra bat atea, eta gero fuentien etortzen danean burua ikutu gabe, pena ematen du. Gainera horre dauzka bere gustorik handiena duka, azurra txupatzea, patatari ematen dien gustua. Oso ondo, oan patata utziko deugiten, eta listo, lasai. Patata, horixe, egin dezala patata pixka bat.
Xabier, urrengo pausua, irinetatikan. Bai, zu pasako diazu irinetan hau, Bai. eta nigo la kontrolatu egingo dut, venga. Nahizu pixka gatza botatzea o gatza bukaera? Ez, bota dio gatza, zu pasa diozu irinetan, Oso ondo. eta nik zu jarri hemen, venga, irinetan, ondo pasatu irinetan, Ondo irinetan iurtzita onde dila, ikuste dezu handikan, berakatza ez da erre, kolore hau behar du. Ondo honela pixka eta astindure, bai? Astindu, bai, Hemen venga. honela, hola xiutzikoek. Bai, Hau oso ikan, ez? bai, osorik, anosi dagoen bezala. Hola, pixka golpi eman, Bai, gelditzen zaiona. Da ikusten duzu ze tamainotan moztu dugun, Bai. zentimetro, la gutxi zentimetro Bai, hau, erdi, bai, hori, bai, bihardu, Gutxi gora bera, bihardu. Kazuelan oso ederki kabituko zaigu gainea, patata ja erdi bihunduta dago. Hore, zehatu, irinetan pasa, baina gero pixka kendure bai, honela Bai, golpe bai. baten bitartez. Baina gero irin tanta bat botako diguru salsari pixka loditzeko, Bai. Ze ondo, Bai. Ikusiko duzu, Hau baitu. arraiarra da, Bai saltza, bai. Gero, probatzeko desiatzen zaude epili, Desiatzen porratzeko. Etxoin Nere lana barkezu da, bat. zuri launtziateko bukaeran porratzia. Oain buelta man bertzaio, bitu. Bai, pixka botako diot honela. Ez, txoin. Bere pausua No, segiko. indarra gehiago eman berdio. Bai, bere pausua segiko dugu. Hau Listo, bertan, venga, badiko, tope jarri dut, patata pixka bat hilo, eta komeni izaten da, itxaskabra, Kolore pixka eta hartzia. oliotan, bustitzea pixka bat. Patatak gora altzatuko ditugu, eta bera pergitu dezala pixkat, bere oliotan. Hemen erdinan utzi zezu ezke guentxen, pixkat bako binak hau Bai. Oain, Gaur zuekin lan pixka badak, hau. orain irina tanta bat botako diogu, asko ez, tanta bat, gero salsa loditzeko bakarrik. Segundu bat, eskua garbitzen dugu. Bai, garbituzuk, da baitu. Ni segingo de lanean, Bai, segi. baitu irin pixka bota diogu, eta moitu ingo dugu irina nahastutzeko. Listo, banator. Baitu, irina nahastutzeko. Botako diozu esparragoan ur pixka bat botako diogu hain. Zu bota diozu esparragoan ur pixka bat, jarri zu hortik aldetikan, eta gero, arrainaren ura karri dugu prestatu. Dana, bota. Bitu ze lurrun edarra eta ze usain edarra. Zuek ez ez batzen baino gupai, ze usain edarra. Zona horrena, esparraguen ura. Eta gero hementak hau prest, fumeta badakizu dela, arraian ezurrakin egindako ura. Salda. Venga, bota diazu pili, bota, azkar. Bai, lasai. Bota. Dena. Bai, kubritu dezala, ez? Bai, pixkate, ingurua garbitu eta nire lana da garbitzia eta zuri Zu garbitu, venga. Horrela. Garbitu. Pixkate, indeuzua, eman diot botei egaski, eta bona behar. Listo. No, listo. Zua listo, tope jarri diot, azmatu dut, Hau jartzen topen. eduki behar dugu, 3-4 minutuan alderdi honetan. Zondo? Gero emango diogu buelta eta boteko dizkogu hilarrak. Hilarrak. Zu boteko dizkatzu hilarrak. Zuk izan noiz bota. Hau denpora guztian moituen behar da, Bestela patata batzutan peatu egiten da. Osa, hilarrak eta parexile bakarrik falta da, Xabier. Bestik ez du, da gaz pixka bat azkenean, Bai, gaz hori bai, puntua. hori da. Patatak eta bestela motela gelditzen da, honek betaurrekoak eta pixkanen Eta hau lurrundu adibidez, iten zuk dizkit. itxaskabraz ezaten zu. Igual aukeran ematen zu zen izue, parrillan o saltzan? Beti aukeran? Beti aukera ematen dio. Aukera ematen dizu. Bai. Nik esaten dio. Bajatu ze diozu bizkat zua pilik. Bajatu diozu bizkat, oain zu bajo haukinik, hobeto da. Horrela, nahikoa duzu hau, eta behitu hemendikan, pixka batea, baina badamazki 3 minutu, behitu. Mongo diogo buelta. Listo. Behitu ze platza, kolore ederra galditzen nahi zeion gainera. Buelta eman da, txuri-txuria galditzen da. Behitu. Horkio, ezurrak kendu dorko dizkezu. Nik gero ikusiko duzu, azkenengo momentuan ingo dio, sekreto bat erakutziko dizu eta azkenengo momentuan. Ez que askotan itxaskabra jamardun pertsonak ezaten du. Ez dena oso ezurtzi badalako. Keba. Mamialdiai, egile esan da, bai parrillan da saltzan, alehintzen geha ezur guzti jakentzen. Buruai ezintzasko, baina gero bere grazia egolako. Egin da kendu, gordina dagoela niko... Zailo da gaine alperrik altzi bezala da denbora askotan. Iten danian, atea baino lehenoti joken du, eta listo. Ikutu nola gure izegin oso arrezkentzez ezkio. Bota dizkatzu hilarraia. Bai. Venga, bota hilarrak, porque hilarraue gordina daude. daude. Primerako laguntza jo naiz, Hombre. Zuk esan hilarra bota eta nik hilarra bota. Dana botako dizkogu, Danak? Bai, bildurri gabe orduan. Hau, hilarra gordina dago, eta honekin pare bat 3 minutu behar deosten. Oso. Bezu ze kolore darra daukaten hilarraue gainera. Bai. Eta beti itxaskabra horrela, beti. Bai, hola, ez da, ligatzen bezala, ligatzen eta saltza ligatzeko. Saltza, loditzen, behar loditu egiten du, pixka bat eroitzen zeu, garbitzen badia zuzuk.
Zukori garbitu diazu, sukaldea txukun eukitzeko, sukaldean beti txukun ibili behar dugu, beti txukun. Baldeko zuzu pasatzen den, zuerle moderno betan. Pasatzen eta artillera eta itzali utentzat. Bai, lasai. Ez du indarrik gehiago behar, lasai. Bai, hori da. Azkenengo momentuan, botako dugu perrexila eta gaz puntua probatu eta gaz puntua eman dugu azkenean bertan, kasulean bertan, bai. Kasulean gaz puntua bertan. Azkenengo irakina eman eta gero platerea atea. Eta beste gauza bat. Listo. Hau platera, 5 minutu edo lagatzen bari mena, egin da gero. Hobeto. Reposatuta askore gustu hartzen du. Saltza guztiek hori du, askotan potaji ere esaten dugu. Bizperan itemen ba, urrungo egunien, goxo eskua da, hola, asentatu egiten da. Gusten duzu, betxu, hasi zaizkio azurra batzu. Eman diazu, atea diazu hortikan. Betxu, horrea batako dugu. Azur batzu soltatzen hasi zaizkio, patata ere bihundu da, ikusten duzu patata nola bihundu da. Da, itxaskabra minutu bat falta du, hasi que. Osondo. Azken ikutua, Xavier, gatza, perrejila xetua. Bai, gaz pixka botako diogu, betxu ikusi duzu ja egin da dago, ze itxura hartu duan. Gatza tanta bat, nahikoa du, oain godet. Ezurrak, azken ezurrak edo iztozu. Probatu egin gode pixka bat, lehenengotikan, haber ze moduz gelditu dan. Niretzako nahiko, gero, oin pixka moteltxoa dago, baina gero nola minutu pare bat utzi ingo degun, platerean jarri baino lehenago, niretzako azkenengo momentuan boteko genioke, oain zer ingo digu. Azkenengo ezurrak endo? Oain, ekarri idezu fuente txiki bat, ate idezu ezurrak eta kentzeko. Txiki bat, hause bera. Honi, behitu. Ni klienteari eman baino lehenago behitu zer egiten diote. Lagundu egiten diozu. Behitu, ze ezur txiki dauzkan. Hau pixka kentzen bat diozu. Erdiko ere bai? Behitu, ezur txiki hau ekentzen bat. Txikila bakarrikan. Txiki hau, ez. Erdiko zur hori ez. Ezur txiki hau ekendu, behitu. Hauek, behitu nola dauzkan. Gero berak gutxiago eukitzen ditu jateko. Bai, arrexo, behi. Eta, askore... Erraizteko pixka. Erreztu iten. Zaten, ezur asko eukitzen duen, zaten, nik gehienak kendu iten dizkiot. Da honek egiten du, garbitu, eta askore ezur gutxiago gen klientari maten diozu. Osondo. Kendu dizko zuia guztiak burua ez, noski, buruko zurrak bertan utzuko ditugu. Horiek bai, handi horiek bai. Hau kendu dizkio pixka. Ze itxura hona dakan. Koren, hau niretzako da arraini goxoen samarretakoa, Ondo, Xavier. Venga, listo. Oain botako diogu? Perrejila. Perrejil pixka bat. Perrejila. Xetuta. Xetuta. Ta oain, utzuko dizu ni platere fruta? Oain zu jarri, venga, ber. Venga, pixka nahaztu. Eta ber, ze dotore egiten eta. Oain zu probatu, ber, zemuz, gelditu dan gatzakin. Ni plateren bukaeran probatuko dut. Zuke ematen zuen bizto bueno, bai. Bitartian zure platera da. Gustan eta oin buru parte bat ipini duzu gora begira igual, buelta eman da igual burua, ez? Bai, atzaka? Bai. Osa, honei buelta eman? Bai, igual, bai. Bat buelta eman da, eta bestia, biereta. Bieretara, venga. Bat gorriz, eta bestia barru Venga. Honela. Oin kutsararekin patata pixka bat aldamenean, ez dena? Dena ez de jarriko? Haure bai. Bai, venga ba. Zure duzu bezala. Hau dana jaten bade dugu, Baskari darra ingo dugu gaur biok. Hau, hori da, duri gabe. Patata hori dago bihun-bihuna. Ikusi duzu ze gustu derra daukan patatak, Eta oan saltza, gainetik, Saltza, danetan pixkat honela. Gilarroiekin ere. Gilarrakin. Ze itxura harra dakan. Bai parrilan, bai saltzan, itxaskabra era guztita, ona. Baina ikusiko duzu patataik ematen du solte daude, peatuta duela, baina solte daude. Bai. Ez daude erreta, ikusi duzu oso gozoa gelditzen dira patata horiek, así que... Hora utziko ditugu, txukun egin da, eta hau dakau prest porratzeko. Guazen. Guazen, venga. Itxaskabra garbitu eta zatitu. Patatak baratxu jakin egin, itxaskabra irinetan pasa, zainzuri zalda eta fumeta gehitu, eta bukatzeko gatza, ilarrak eta perrexil xetua.